Galdegazten 6. denboraldixan gaurkoan Ainara Uribarri elkarrizketatuko dabe Oñatiko Txantxiku ikastolako ikasliek. Inigo, konta iguzu, zeba erabaki dozue Ainara Uribarri elkarrizketatzia? Bai, lehenik eta behin Oñatiko alako, eta baita kirolarixa eta ne guztu dan hori asko ustean izakula kirola. Ainara oin gutxi hasi izan kirol munduan goi mailan eta bueno, zuek berakin egongo zate gaurkoan, zela llegatzen zate momentu ontara urduri? Bai, pikimat orduri zatzenean, pasadia zatzenean, momentuko gauzatzu, ezin izan zen etorri eta orduan, Bueno, orduan naizta zailtasuntxo batzuk euki dituzuen, prest, eta espero dut dana ondo jungo dela, ez da, Zuraide? Bai. Besteik gabe guazen Ainara Uribarri hobeto ezagutzera bere Instagrameko kontuan kuskuxan ibilita. Ainara Uribarri Martínez, Oñati 1987 kirolzalea betidanik, futbolari gaztetatik eta duela 2 urtetatik mendi lasterkaria ere bada. Ez edonolakoa, hain zuzen ere estreinaldi bikaina izan zuen Euskal Rankingeko 3. postua eskuratuta, baina kasualitatez iritsi zen bertara. Oin 2 urte asintzen korri gaiten pixuak entzeko, eta, gero bi lagunek Igor eta Andoni izenekoa, esan ez da etorri mendira guztauko zatzu, eta, eurakin asintzen bolik mendixan korri gaiten, eta holaxe izan zan, guztau inxaten, eta, aurrera. 2. postuk eta 3. Euskadiko maila absolutuan garaie egin zuten. Espainiako Skyrunning txapelketa ere irabazi zuen 23 urte 7. mailan. Hala, Espainiar selekzioarekin Italian jokatu zen munduko Skyrunning txapelketarako pasea lortuta. Gogotsu zegoen probarako? Bai, horria nivel asko dau eta burruka egin saiatuko da, baina, batez be disfrutaita, esperientzia barri hori. Bereziki gozatu zuen esperientzia izan zela aitortu zuen Uribarrik. Ostiralian, izan zen 2, abuztua 2, kilometro vertikala zala 3,5 kilometrotan 1000 positibo, eta gero deskantzakoen egun bat eta urrengo unian izan zen Sky Race esaten den lasterketia, lineakoa, zala 22 kilometro eta 2300 positibo. Esperientzia kristona izan da eta asko disfrutautakoa. Lorpen hauek ikusita, Oñatiko kirolari onenaren saria eskuratu zuen Ainarak 2019an. Sorpresaz, baina pozarren hartu zuen. Egixe esan nen, espero Oñatiko kirolari onenan sari hau jasoko nuela, igual rekonozimendu bat edo zehose bai, baina sari gisa sari hau ez. Ea ikasleen galderekin, mendian bezain ondo moldatzen den. Ondo etorri ikusentzuleok, ondo etorri Galdegazte saiora ikusi dozuenez, Oñatiko mendi korrikalari Ainara Uribarri ikuko gurekin. Kaixo, Ainara, eta ondo etorri Galdegazte saiora. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko zuri, prestudasuna erakusti arren. Ez dakit ezauketan dozun Galdegaztea, saioa bera ezauketan dozun, edo... Bai, zuk bi aldunoztasun horre bidixo batzuk eta ontzen ikusten saio batzuk, kirolari batzun saio batzuk, eta polillo bentzautxaten, da, hona etorri gagu. Kuriosua, izen badakitzunez, Galdegazten protagonistak ikasleak die, galdera luzia eta galdera zerrenda zabala prestatu dozula barkatu, baina Ainara nik lehengo galderatxu ingo dut, badakitelako Espainiako txapelketa batetik, kilometro vertikala jokatzet izatuzela jaenen, zer moduz fan da? Sabatuan izan zen kilometro vertikala, eta fanginen ilusionauta postu maldortzeko guakin, asko entrenauken hortarako, eta atzenian ez dakite larri konfio nintzen karreran bertan edo zer, edo jentia geixo entrenauen, baina 6. postu batekin konforma behar izan gara. Eta hori gutxi da zuretzako? Bai, hobeto esperonen ikia karreria eta ez da izan kasua, egixe esan ez da nire puntu fuertia kilometro vertikala, baina saiatu ginen, entrenau dut, entrenen jarraituko eta goguakin urrengo karrerarako. Halako joan etorrixak, jaenerako joan etorrixak eta oikuak dire zuretzako edo? Ez, egixe esan hola kanpora fan, karrerak itxera Euskal Herrik ikurten 3-4 bat alde zinot.
Eta, bueno, suposatu nekagarri xaba izango dela aldi berien, baina, bueno, sobre helburuak betetzera duen bitxartien, ezta? Bai, hori da, atzenean, hombre, bai da neketxua viaje luzia dialako, baina dano gauz igual, geixinok be kanpotiko jaz karrera horreitara eta nire maia gualean dauz. Zondainera, ontsa ikaslien etxan da, seguna daitza. Noiz eta zeba zezinen korrika egiten? Bueno, asintzen korrika oin 2 urte, eta egiz esan asintzen korrika hasiera baten nire forma fisiko hobeketako pixua galtzeko pikin bat, eta futbolian ebienez, futbolian korrika eta hobetu joko. Eta zeratik hasi zinen mendixen korrika egiten? Ez, hasieran hasi nintzen asfaltuan korrika, zintan, gimnasioan eta hola, eta bueno, 2 lagunek ikusi nostain zintan da bastante ondo negiela korrika, eta esan nostain, bueno, probau, mendixo guztia esatzun, eta fanitzen eurekin mendira, eta hola xasentzen mendixen korrika. Zer iruditzen zaizu mendi lasterketek bizi duten arrakastaz? Hombre, egisa oin hasi diala mendi lasterketak fama gehiago dukiten, eta hori, hombre, puntu positiboa da guretako, atzenean gero eta jente gehiago etorri mendi lasterketeta eta bertan animailera eta guretako puntu positiboa da, korrika eta gehiago entrenaeko motivazioa da. Gainera hori, mendi lasterketen arrakasta hori da kuriosua, ez dakit, ondala urte asko ez da, ondala 15 urte oso ohikoa esan, pertsona bat mendixan korrika ikustia, zerk eragin dau boom hau edo, zeratik izan lehik zure ustez? Ez da izatik izan lehiken, baina, bueno, kuriosua da ez, oin 5 urte mendixan korrika ikia eta etzan hain ohikoa ikustia, gaina egixe esan jentia gehiago ikusten zen asfaltuan korrika edo oin running deiketan dena lehen footing zen, eta ez da, baina ondo dago, politia atzenean jentia mendixan korrika ikia. Eta uste duzu geratzeko etorri dela afizioa, hau da 20 urte barru mendi lasterketak halako egoera biziko da biela uste duzu? Bai, nik uste baietz, baina gisa da oin biela ukiten fama asko, igual geixegi izaten dena ez, gero ja nik uste dut bai jauko dela jentiak dako, atzenean ikustezu jente pila biela korrika eta probaiken fateza, igual guzta esatzu, igual ez, eta jente batzu jarraituko hau eta askok bertan jaioko hau. Zeu bintzat, eskertzen duzu, zaletasuna etorri zena, zen zuzue asko engantxau zau, ez da? Bai, egisa da bai lasterketak eta gero eta gehiago dauzela, eta asko guztauko esatzen nikia, baina aukeratu enbiozu ze lasterketa inez. Azte burudako zu horre lasterketa pilia aukeran, eta jakin enbiozu zeintzuk aukeratu, guztauko esatzen danak ikia, baina ez da denpoa idanarako. Egutegi bat zehaztu behar, bai, hori da. Oso ondo. Korrika itiaz aparte, praktika egiten duzu beste kirole bat? Oin arte, futbolean jarraiketan eben, aurreko urtean bukatu nuen futbolakin, eta aurreko urtean baitenen futbola eta mendiko lasterketak. Asteburu batzutan aukitenen futboleko partidu aurrengo gunean mendiko karreria, eta aurten hasi naiz trabesia sartzen mendiko mendi mailan, tipo asteburu batzutan faten naiz trabesia ikera, eta neguan, negualdian kilometroak sartzeko. Ondo argi dauko mendixa guztokua dukotzula asfaltua baino, zertan diez berdinak zure ustez? Hombre, mendixak irakustotzen paisajiak eta isiltasunak eta hori gehiago guztia izat, ez? Karreteran beti agotzu kotxiak, kontaminazio gehiago, jentia, molesta bilen dutzu ez, oi asko horrika eta ezin zara, igual zeborra bide bat pasau jozu, semafurua gorriak artezatzu, eta mendixan dagotzun libertade hori guztia bizat. Paisajiak gainera, zure konparazinik ez da? Ez, bape. Eta noiz idatzi zen zuen lehenengo premixo garrantzitsuena? Lehenengo premixua, hola importantiena, nire ustez izan zen kolasinon, aurreko urtean, geldilu nintzala 3. postu baten eta horrekin Euskal Herriko selekzioak deitu nostan eurakin parte hartzeko lasterketa baterako eta hori netako premixo handiz izan zen.
Nondi datorkaizu zaletasun hau? Bueno, zaletasun hau ez da nondi datorren kirolaikia txikiote gustau izan xat eta edozen kirol praktikako nahen egisa esan. Eta zure familian beste norbaitek egiten hau korrika? Bai, nire aizpiak korrika egin dugu baita, mendixan gaina, eta noizian ben bai entrenaien du batera. Basura izpaipatu dozu, eta goa ikasliek alderak prestatiz aparte bidixo ma prestatu da bia, berze daukon esateko zura izpak. Animoak emutia urotut, oin dakotzun helburu horreikarako, ni segurun nago ondo ingo zula, dakotzun helburu danak lortuko zula, eta bueno, nik bakit azkenian zedan entrenaikia helburu horreiako eta baki gogorra dela, eta bueno, ikusten duzu gogoz aitzela entrenaien, eta azkenean entrenauta dana lortzen da ez, eta bueno, holaxe, segi hola eta animo. Hoixe ez, gertukoan eta babes hori, auspo hori ezinbesteko, ezta? Bai, eskertzen da, Espero zein iztiari ikaslien proposamena izan da, eta... Bai, ez da, horrako gertukoan babesalakoetan eta zu olako askotan sakrifizio asko eskatzen da bien zaletasuna die eta lakoetan babesa ezinbestekoa da. Bai, hori da. Hombre, egunerokotasuneko entrenamendutan eta azkenian egunero zauz entrenaien da ez da beti guruzulako entrenaikia. Gusta esatzu entrenaikia, baina ez duzu beti entrenaien gustoko dagotzuna ez. Nahi gusta esan mendixan korrikaikia, mendiko lasterketak ondo ikia, baina azkenean entrenamenduak ez dira bakarri mendixan korrikaikia. Entrenamendua dira karreteran korrikaikia, beste entrenamendu dira bizikletan korrikaikia, osea biziklean ibilkia. Azkenean, eskertzen da apoio hori. Lehiaketetan nabarik egiten duzu emakume eta gizonezkoen arteko diferentzia edo? Bai, hombre, desberdin jasuna hau bat, zenean emakumea be gutxu gara mendi lasterketetan, maila be ez da berdina mutil baten maila eta neska baten maila, baina, bueno, nik uste dut gogua eta emakume bakula mendixan korri gaiteko eta ikusten da oine gero eta emakume gehiago da bitzela mendixan korri gaiten. Eta animako ez eben neskairi mendixan korri gaitia eta hola? Bai, hombre, hori da, lehen zanten mora gero eta neska gehiago dauze mendixan korri gaiten da oinak, baina ondiok bai nota egin da neska gutxu dauzela mendixan, mendila azterketetan eta edozen kiroletan, ez? Neskak be kiroleikia anima egin dut eta mendiko lasterketak nik uste guztago esakaia. Ez da egizan dauen mendixan korrikaitxeko profesionalizatzeko aukeraik egongo litzaken, bizialko zinaken mendixan korrikaitxetik. Ez da uste. Hori bera, esan nuke, kilianek eta beste gutxik. Bai, hori da. 4 pertsona kontauta, Espainia mailan mendiki bizidianak izango dira Kilian, katalana dela, eta ez dakit Sheila Abiles neskatan edo beste 2 kontauta, baina oso jente gutxi. Ondion behustoz igual, hasten da bilen kirola dela, eta igual egunen baten profesionalizatzea igual errezago izango dela? Ez dut uste. Ez dut uste. Ez. Azkenian telebistan bez dalako hainbeste agerketan ez, mendiko horrekalari, osea, mendiko lasterketak telebistan da ez dia emitiken, ez da koiako ez da publikoak pagau biharrik horra fateko ikustera, ez da futbola maura, futbola atzenean sarrera bat pagaien duzu, eta ikustea fatezara, eta atzenean horrek diru bat sortzen dau, eta guk pagaien du ez, futbol kirola isak, eta mendixan adidez lasterketat ikeko, edo lasterketa bat ikustea fateko ez dagotzu sarrerat pagau biharrik. Oraingoz, egunen baten hori pasa biharran, ez da? Kirolari moguan dakotzun helburuak zeintzu dira? Bueno, aurtengo helburua izango litzake mundialetara fatia, aurreko urtean moura mundialetako pasia lortzia. Aurreko urtean baino bastante zailagoa daue, jentia hobeto dabil eta jente maila oso altua da, baina saiatuko gara. Oingoz helburua hori dakot, aurtengo helburu moura bentzat.
Hasierako lasterketatatik gaur egungotara nota egiten duzu desberdintasunik? Bai, hasi nintzenean oin 2 urte mendixan korrika, bai irabazi izan ditu karrera batzuk, baina mailan nota egitenen, osea, nik eneukan izan mailarik, eta bastante aurrien geldiketan nintzen. Oin nire maila hobetu dut, eta ala eta be kosta egiten da ez, aurrien geldiketia. Eta lasterketakin baino lehena bitxezu zeo zeberezisa, hau da, bakotzu erretu aldiko la? Bueno, beroketa hon bat eruaten saiaketa naiz, teknika de karrera esaten dana, olako ariketa batzuk egiten ditut eta ondo berotu. Ez dauketu superstiziorik edo lan ez dakitze batzu bauki ez, proban aurretik alako superstizio batzuk edo beti itxen daure igual lasterketa bat ondo urten izenagatik zelan itxura badaukien, ez dakit zapatilla jakin batzuk erabiltzeko edo supuesto. Ez, egisa, oin arte non kontura dut da, baina arroban kontura duntzen sarreran, osea, hasieran, urten aurretik saldo kasten naizela. Hori urduritasuna, igual zauze subkonstienteak izan da. Bai, bastante salto egin da baina. Fijatu gara hurrengo lasterketetan, a ber. Eta lasterketa bat eukiten duzunean, aurretik azten zara zehoze bereziki hori pentsaiken edo? Osa zehoze bereziki? Bueno, beti entzuten dute musika bat, Hall of Fame izenekoa, eta beti buruan sartzen dute kantua eta askotan pentsaien dut beti irabazin biot. Eta orduan, hobeto egin dut lasterketia. Lasterketa danak ez dira berdinak izango eta prestatzera askotan bakoitzaren ezaugarriak kontuan hartu duzu. Bai, egisa aurretik beti lasterketako perfila behituta faten naizela karrerara, eta ondo irakurritia ez, puntu bakoitzean zenbat kilometro dauzen, zenbat distantzia dakoten, zenbat desnibel dakoten kilometro hortaraino, eta zenbat abitu aiamentu dauzen, ura edateko, deskantzaileko, jateko, eta segun zen lasterketa ibeiketan dut oso ondo perfilak. Ondo, bakigu, Ainaran gozatzen duzula, sufrituko zein numen dixame bai, txakalaldi baten aurrien, txakalaldi handi baten aurrien, ze estrategia erabiltzen duzu lasterketan jarraitzeko? Edo igual ez duzu, akaso txakalaldi handirik euki ondion, ez? Hola, osa ondixak ez dut euki bat eukin eben eta erretira benintzen. Eta, bestela, pentsau duzu, zuk mina balmakotzu bestiak minako, ja. Ez da estrategia txarra, eta zure lana oso gertutik jarraiketan dagoen pertsona bat bekarrizketatu da ikasliek, haberse daukan esateko. Kaixo, goienatik idatzi ez da, Ainaran inguruko hitz batzuk botateko ez bere ezaugarri nagusizenak eta zeintzidan esateko, eta lehenengo eta behin hori, Ainara ezaguketan dut, oindala, zer iso edo, hasi ginen lanean, oindala urte bete eta hilabete batzuk, urte terdi gutxi gora bera, eta orduan, nik behatazukinen lehenengo impresioak kirolari modura zan bere konstantzia, ez da hori da bere ezaugarri potentienetako bat, dakon konstantzia. Eta gaina hori hasieratik irakotzen beztan. Akordatzen naiz aurrek urtean, azkenean kirolarixan egunerokotasuna zaila da, ez? Azkenean kirolarixaritan afekte gixo, eta justo aurreko neguan eukieben olako temporada bat, bere lana adibidez, lanan ordute gisa eta beste faktore batzuk ginemen, behanako etapa zail bat izateko, eta alate bezen, inungo entrenorik galdu, eta akordatzen naiz beti bialketan oztan goizeko 6 eta goizeko 5 eta pikutan bere argazki bat, beti irreberretxu, esan ez, gaurko entrenoa behin ja, kriston seriak urten dira, eta bialketan oztan bere hankan argazkitzak dana gorri-gorrixak ikenen hotzatik. Eta ez dakit, Jordan nik kirolari moduan hori, dala pertsona oso bere helburuetara oso zentrauta dauena eta kriston lan egin dagoena egunero. Eta gero pertsonalki, gero eta gobetu ezagotu dut Ainara, dela 2 egon egon gara Jaenen, Espainiako txapelketan, kilometro vertikalana, gainera kriston 6. postua lortu dago eta oso ondo ibili dana. Eta hori, esango nahike bere ezagorreixa izango zela, beti pozik dagoela, edo ze gauza gertatu dela, eta egun txarra euki dago, egun hona euki dago,
entrenamendu ez aino aurten da, entrenamendu oso aurten da, beti pozik dago eta bere postasun hori edo bere pizipos hori inguruko pertsona kontagia egitxoela. Eta nik uste dut horrek izango ziala bere bi ezagorri potentienak. Bai kirolari moduan, bai pertsona modura. Bueno, eskerrik asko, agur! Zure entrenatzailean hitzak, hainbat gauza esan ditu hor, azteko eta, zer ekitu esateko, horren inguruan. Ez, hasi nintzenean mendixen korrika eta gero lesioa bat eukinen, eta esanen, entrenadore bat hartu bihot. Eta hasi nintzen entrenadorea begira eta beha idatzi notzan, hasi iraten behak, gure eben erekin ibili, baina behatzu ituta mendiko lasterketak eruatera, inori mendiko lasterketa maura eruatea, beti atletismokoekin eta beti atletismon entrenaiten ez. Eta, nik idatzi notzan eta konfiantza puntu hori emunotzan eta, batera hasi ginen eta gisa behakin kristono bekuntzien jotela eta oso posin nagoela. Zure bidelagun neka ezin izango dela. Bai, egunero nahu behakin barriketan eta bizitzan aki. Oso, ondo. Haraitxe dugu. Eta zein izan da postasun gehien muntzen zara isa obiengo loketa osuna? Postasun gehien emunoztan zari izan zen Espainiako txapelketan lehenengo postua lortuta mundialerako pasia emun izanak. Azkenian enen espero, ni Espainiako txapelketa honetan aurreko urtean fanintzen Espainiako txapelketara Euskal Selekzioakin, eta nire helburua zen Euskal Selekzio maura, ekipo maura, puntua egia. Eta Euskal Herritik, Euskal Selekziotik azkenengo postua lortu nenik, beraz, enen puntu hau, eta nik enekixen beste zer jokaketan ebenik, ni hori jolastea fanintzen, eta gero lagun batek esan ostan nire mailan, sub-23 mailan lehenengo postua lortu nebela eta horrekin mundialdea joango nintzala. Nola preparaiten oso entrenamenduak? Entrenamenduak preparau nire entrenaria preparaiten dau, eta nik entrenau egiten dut behar jarritiakua. Bere aginduak ejekutatzen ditu. Hori da. Baina, bai egisa temporada hasieran jartzen doztala asko karretera, asfalto, eta januan ikendo korrika, seriak eta pistatan faten naiz atletismokoekin pistatara, bertan entrena egin du eta gero ja pitinka hasten gara mendixa sartzen urrengo denboraldixari hasiera muteko. Eta urte osoan zihar entrena egiten duzu? Abuztua inguruan edo lehentxu hau bai geldiketan naiz, pare bat aste, 3 aste, baina, esaten dana, inoiz ez naiz geldiketan, ez? Korrika itiare jaeten dut, baina kirola itiari ez. Zein gara egiten da lasterketa denboraldia zuretzat? Lasterketa denboraldia azten da gutxi gora bera martxoan, gero ekainera arte ez du bukagetan, beti dakote lasterketan bat hobeste, eta gero abuztu inguruan da mundiala, fateman naiz mundiala ingot, eta bestela ekaina mukatuko denboraldisa, eta iraian berriro beste pare bat lasterketa egiten ditut. Eta jazta. Eta zeina zure ustez eguraldi egokixenak korrika egiteko? Ni gustoren udan ikendo korrika. Egisa lokatzaria be guzta esatela eta neguan korrika ikia be asko guzta esat eta baina uda esango neke niretako denboraldi onnena dela. Giro beroarekin onduen ebitzen zaren? Bai, giro beroakin egisa guztu nagoela korrika egiten, ez? Hotzakin eta beti geixo kosta esat aztia eta pereza geixo egiten dut eta udan azkenian egualdi honakin da mendira fatia eta bete hobeto. Zena azterketatan parte hartzaia ingotzun benetako ilusioa? Benetako ilusioa Segama Aizkorri. Hor, Segama Aizkorri da referentzia, ez da? Eta laizter ikusiko zuri Segama Aizkorren?
Ba, ez dakit. Konta eguzu, badakit lasterketa horretan zaila dela, ez? Horre izena, dorsal bat lortzia. Dorsala lortzia hor oso zaila da. Dauze 12.000 pertsona edo apunta jendia 200 dorsalen dako. Igual loteixatu gaia batzuan samurroa. Baina, bai, eta puntua egin doia, ez? Urtero apunta egin mazara, urtero agotzu aukera bat gehiago sorteurako, ez? Zure izena 2 aldiz fango da sorteura, 2 urte apunto basara. Baina bastante zaila dorsala lortzia zen maiz korrerako. Hor sosketa da modu bakarra, gero badakitz gonbidapenak, baina hoia elite mailen da bitzen korrikalari seidako, ez da? Bai, gonbidapena beba dauz, baina elite mailara behira. A ber sortia da orduren era. Bueno, urte maten ingo, seguru baietz. Seguru baietz, bai. Lasterketetan parte hartzeak zein muga sortzen dizkizu zure egunerokotasunean? Hombre, egisa lasterketan parte hartzeko, 22 urteko edo zein neskan moura ezin zara juergan urten, nutrizioa bezaino inbiozu, ezin jozu asteburu lokalian afaldu, ez da beti gaztiak gure izaten dagoena. Askotan, bere sufrimendua bebako, kuadriakoa dakotzunean, guazen juerga ontara edo guazen asteburu bat ez dakin nora, eta zu ezin zarenean fan, urren gaztian lasterketa importante badakotzulako edo, azkenean hor sufrien da, ez. Lehen galdetu duzu guzta, zenitartekoen babesa garrantzitsua dela, baina herrixak, oinatiko korrikalari honenaren saritza, kirolari honenaren saritza irabazi zen, deba beneko kirol sarietan, posgarrixa suposatzen dut, ezta? Bai. Enen espero gisa esan sari hori lortzia eta, hombre, postu nostan, ez? Azkenian emakume batek eta gainera mendiko korrikalarixa izan da eta kirola esain ikusita egon da, sari bat emutia. Horre, 2008ko behindarra emuten dago, ezta? Bai, emuten dago. Eta, etorkizunean noiz arte ikusiko zaitxu menditxan korrika, inara? Gorputzak... Esaten dagoen arte? Esaten dagoen arte, hori da. Hori da. Eskerrik asko ikaslea, lan ederra indozu eta eskerrik asko inara zuri. Gure galderak eratzutearen, eta hurrengo saioan Sergio Ruiz González Txabarri, Serge moduan ezaguna musikaria izango dugu hemen gurekin, ordura arte.